barkamena eskatzeko eskatu dit. Eskerrik asko, dena etorri zaten guztiri. Bakit ez dela prensaurreko bat iteko ordurik oizkoena behintzat, baina bai interesa handia gendun, hemen zaudeten guztiok hemen egoteko. Ordua horretik aukeratu duguna. Bueno, hemen gaude Euskaraldiaren matrikulazioa bihar zabalduko dalako, eta nola egin dezakezuen, o nola egin dezaketen herritarrak azaltzeko. Euskaraldia azkenean izan duzan, orain dela 2 urte, hemen maratoian, plaza hontan bertan, hau bizi eta belarri prest asmatu zian, eta arekin egin zen estudio soziologiko baten ondorioa, ez? Azkenean Jaurlaritzako betorri ziren, eta, intzuen kopia errex bat, ez? Gustatu intzitzen nunbait gauza ona izan duzan, da ua kopiatu intzuen, oire ez da oeski, oire ondo do. Orduan, nik uste denak arro sentitzeko kontua dela, ez? Nik uste da dela, azkenean, Maialen txorroten atxeak sentituko zuna, ez? Arrotasun hori, alaba, osenia, ze eguna dan, ez? Olako puntu bat izango dela. Da, bueno, hemen dauzkau, Mujika, Txakuneko langilea, Tomas Arrizabalaga, Txakuneko zuzendaria, Estitxu Alporta, HPS-tik, eta Estitxu Garmentia, Amaiko langilea, o langatzea, soldatik ez da ez izango, baina lan gaitxe zuen, orduan langilea izango zea, ez? Eta, Tomasekin pasago izan, bai, Tomasik. Arratsaldeon, nik uste ide batzuk lapurtu dizkiela Antonek, baina hau, historia hau, oindala 2 urte guk egindako maratoian pixka bat oinarrituta dago. Ez gurekin bakarrik, beste lekuetan ere bai. Baina, hor, zentzu horretan esan guk zer ikusia badukagula, zer esana badukagula, eta guri, jonek esan duen bezala, pixka bat kopiatu digute. Eta oinarri bezala jarriko nizke belarri prest eta hau bizi. Baita ere, esan nahiko nizueke, nahiko nuke, hau ez dela Euskararen alde egiten ari garen gauza bat. Baizik eta honen helburua, Euskaraldiaren helburua, hizkuntza ohiturak aldatzea eta hizkuntza ohitura horiek praktikara eramatea edo eramaten saiatzea dela. Seguro asko munduan, hizkuntza gutxituak, holako gauzak edo holako zerak egin beharko dituzte. Baina hau, gurea da, gure proiektua da. Baina, baita ere bada beste modu batera edo bestera batera gauzak egiteko modu bat. Esan nahi zuet hemen udalak eta euskararen alde lanean ari garen elkarte, herritar guztion elkarlan bat dagoela. Modu atsegin eta erakargarri batean, lana egiteko hori da gure asmoa. Eta azkenean, gai honen edo historia honen epizentroa izango izateke erabilera. Hau da, euskararen erabilera bultzatzea eta gure hizkuntza ohiturak aldatzea. Sektorian hau askotan landu dugu eta lantzen jarraitzen dugu, eta horregatik seguru gaude eta harro gaude berriro ere Euskaraldia oso ondo aterako dela eta lan oso ona egingo dugula zuen laguntzarekin eta udalaren laguntzarekin. Eskerrik asko. Orain Estitxuk, kizu batzuk gustatu bezitzu. Ni hori Jaurlaritzaren izenien nahi naiz, baina perfectamente egin dezake Lasatar bezala edo zinegotzi bezala, baina HPS-en izenean esan, oso horreza izan zela esportatzea. Ideia esan nahi dut, ezautzen nulako eta gainea sirikezaile profesional ditulako, honek esatu dut, hau Euskal Herri maila zabaldu nahi behar dut, aprobetxatuta ni Jaurlaritzan neola eta alasin genuen. Eta hemen nahi betena esan, ez zala bakarrik ideia esportatu, ekimena esportatu, baizik eta lan egiteko modua ere esportatu izan da, ez? Ez bakarrik da herrigintza sozialaren eskutzi, ez da instituzionala, baizik eta, hemen, gobernua bakarrik ezingo luke hau egin, hori argi genekan, eta euskalgintzak ere bea bakarrik ezingo luke egin. Beraz, erresen genuen, lankidetza hori, topaguneakin, topagunea da, pixat, euskara elkarte guztien sarea, nola baite, nazio mailan hori ja, iparraldea eta Nafarroa junginan, ez bakarrik ekimena, baizik eta lan egiteko modu hau ere esportatzea. Urte bete eramak igu lanian, eta, sorpresa handia izan da, hartu duen, edo,
olatua beak hartzen nahi den tamaina, ez? Eta beste gabe, esan ja, ez dakizango zuen aipatuko zen, baina 360 herri eman dute izena, horrek esan nahi du 360 herri aktibatu diala, bakoitzean dagoela batzorde antolatzaile bat, eta horretaz gain 100 sustatzailetik gora. Hora, enpresa, entitate publikoak, orduan bilar da, bilar normanako izen ematea, bilar azten da, ekitaldi nazionala ingo dugu Iruñan, ez da kasualidade, Iruñan egitea. Eta, bueno, irekila izango gara, ez da itxiko, beraz, bilartikan aurrea, bizi edo belarri prest bezala, izan emateko aukera izan duzu. Eta maikagun horietan zehar ere irekila hangoa. Gonbidatzea, bilarko ekitaldia, bali mezue Iruña hurbildu, dena gonbidatu zaudete. Bueno, nahi tokatzen dut, nire gauza asko kendu dizkiatu dira. Ez esateko maratoia oso festa polita izan zala, bai, baina aurtengo maratoian, azkeneko maratoian, zentzu berri bat eman geniola aho bizi eta belarri prest figurarekin, eta horrek ekarri gaitula honea orain, Euskal Herri osoan egingo da ekimen deontara. Horri esker, maratoian egintzan ariketa sozial horri esker, ikerketa bat egintzan, eta ikerketa horren ondorioz ere jasozian herriko jendeak eta bat kontatutako esperientziak, liburuxka honetan jasoziala. Eta oain iruditzen zait, guk ja esperientziak haula eta orain gontan erresagoa dakagula ematen du. Behintzat, behin inda dakagulako. Euskal Herri osoan dalako, segurazki medio ondiotan ere bai oi hartzuna izango du eta erresagoa ingo zaigu, jende gehiagoren gana iritsi daiteke. Eta guk ere, gure herrikoei berezitasun bat emateko, izan punturen izena jarri diogu, Euskaraldiaz aparte, eta uste detoain ikusteko aukera ikuko dugula. Abesti bat sortu dugu, baita horren inguruan, eta izak ere bide bat egin digu.